Beno, algebrarekin jarraituz, tutorial honetan biderkadura nabarmenak ikusiko ditugu. Dira hor, laukitxo laranja horretan ikusten dituzuen formula horrek, bai? Berez, dira identitate batzuk, hau da, beti betetzen diren berdintza batzuk, bai? Eta balioko digutena, gure eragiketak egiterako orduan, azkarrago edo pauso gutxiago eman behar izateko, bai? Orduan, hori ikusten ditugun guzti horien artean, ikusten dugun lehenengoa, bai, daukagu, zati berdean A gehi B guztia berbi, honi deituko diogu, bai, baturaren karratua, bai. Berez, batura bat delako, bai. Orduan, hau izango litzateke, baturaren karratua. Vale. Bigarrenari, A ken B eta guzti hori berbi, kendura badugunez, bai, deitzen zaio kenduraren karratua. Kenduraren karratua. Eta azkenengoari, A gehi B bider A ken B, batura bider kendura izango litzateke, bai, formula hori. Vale. Batura bider kendura. Vale, azken finean, guk egin beharrean lehenengo formulan, ez? Baturaren karratuan. Egin beharrean A gehi B bider A gehi B, hau da, ez? A gehi B berbi, formula honen bitartez, emaitza lortzen dugu arinago, bai? Eta formula dio, bari, izango dela A gehi B berbi, izango dela A lehenengoaren karratua, ez? A berbi, gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, A bider B, gehi bigarrenaren karratua, bai? Eta kenduraren kasuan, da formula berdina, baina aldatzen den gauza bakarra da, ken bi AB ikur hori, bale? Minus ikur hori, bai? Gai guztia berdina dira, baina gehi bi AB zegoen goikoan, eta hemen bekoan ken bi AB. Eta azkenengoan, batura bider kenduran, hor daukagunean, zeo zer A gehi beste zeo zer B, bider A ken B, bai, hau beti izango dela, lehenengoaren karratua ken, bigarrenaren karratua, bai? Bueno, hone dira formula batzuk ikasi beharko ditugunak asko erabiliko ditugulako. Eta bi prozesu egin daitezke formula hauekin, bai? Zati berdetik urdinera pasatzea, alegia biderketa moduan daukagun adierazpen bat, bai? Ze A gehi B berbida A gehi B bider A gehi B, bai? Orduan, biderketa moduan daukagun adierazpen berde horretatik, batuketa modura daukagun adierazpen urdin horretara pasatzea, horri deituko diogu garatzea, bai? Eta egin daiteke ere alderantzizko prozesua, hau da, batuketa edukita zati urdinetik, bai, lortzea zati berdea, bai, biderketa moduan adieraztea, bai? Bueno, guazen hause adibidetxo batzuekin ikustera. Orduan, kasu honetan, daukagun espresio bi horrek, bai, A eta B, daude biderketa moduan adierazita, eta guk orduan egingo duguna izango da, garatu, bai. Orduan, hasiko gara, bi adierazpen horiek garatzen formulak erabiliz. Lehenengo ikusita bosek izken iru berbi, hauze formula izango litzateke. Argi dago, kendura bat dagoenez, bai, eta kendura baten berbidura denez, hori da formula, bai, bigarrena, bai, kendura baten berbidura, edo karratua. Orduan, hasiko gara egiten, bai? Gure formula honetan, badakigu lehenengo gai hau izango dela A, hau ken B, bai? Eta daukagu guzti hori berbi, bai? Eta lortu behar duguna izango da A berbi, ken bi AB, gehi B berbi. Beraz, lortu beharko duguna izango da A dela bos X berbi, ken bi aldiz A dela bos X bider B, gehi B berbi. Bai? Eta apurtxo bat garatuz, bos X berbi, bai bos eta X biak berbi egin beharko ditut, beraz, hogeta bos X berbi, ken bi bider bos X bider iru, zenbakiekin da letrekin biderkatuta, bi bider bos bider iru, amar bider iru, hogeta amar X, bai, hogeta amar X, gehi bederatzi. Hau izango litzateke, biderketa moduan genukan adierazpen hori, batuketa moduan adierazteko
modua, bai, beraz, garatu dugu formula erabiliz. Bale, beko adierazpena ikusita, argi dago, gure formulen artean, horre goian eskuman dauzkagun formula goien artean, hirugarrena dela, bai. Hemen daukaguna dela alegia zerbait gehi beste zerbait, bider hori berdina ken beste zerbait, bai. Orduan, hau, garatzen dugunean, badakigu, gure maitzan edukiko duguna izango dela, lehenengoaren karratua, ken bigarrenaren karratua. Beraz, lehenengoa da lau ekiz, lau ekizen karratua, ken hiru dela bigarrena, hiruren karratua. Beraz, hau eraginda, lau ekiz berbi da, lau berbi, 16 eta ekiz berbi, ken bederatzi. Hau izango litzateken, bai? Alderantzizko prozeso, bai, batuketa bat ematen digute, bai, kasunetan, zati urdina, bai, formulan ikusten dugun, zati urdina daukagu, eta guk lortu behar dugu biderketa moduan adieraztea espresio hori. Bai, orduan, lehenengo adibide honetan, lehenengo gauza, egin behar duguna da, adierazpen hori ikusita, nik badakit, hiru elementu dauzkadala batzen eta kentzen, kasunetan, hiru elementu, izango da edo lehenengo formula, edo bigarren formula, eta konkretuki bigarrena, zen elementu bat, minus, sortxiekiz minus bat, minus ikurra dauka, bai. Orduan badakit aplikatu behar dudan formula lehenengo adierazpen horretan izango dela bigarrena, bai. Eta orduan badakit, bigarrena denez, badakit lehenengo elementu hau, x berbi dela, hau da, a berbi, sortzi x izan behar da, bi ab, eta b berbi izan beharko litzatekela 16, bai. Orduan, a berbi, baldin bada, esan dudan bezala x berbi, nik nahi dut jakin zenbaden A eta zenbaden B gero jartzeko A-ken B guztia berbi bezala, ez? Bigarren formula horretan zati berdea lortzeko. Orduan dakit A izango dela, A berbi baldin bada X berbi, A izango da erro X berbi, hau da, izango da X, bai? Eta B berbi baldin bada 16, badakit ere B izan beharko dela erro 16, bai? Berbi hori bestaldera erro moduan pasatzen delako, eta erro 16 badakit dela lau. Bale, behin hau eginda, konprobatu beharko dut, A eta B edukita, bai, badakit A dela X eta B dela lau, konprobatu beharko dut, aber, bi AB betetzen den, hau da, bi AB ematen didan, hau, erdiko hau, bai, sortzi X. Frogatu beharko dut, bi AB, zenbat ematen duen, kasu honetan, bi aldiz, A dela X, bider B dela lau, bai ez, bi X bider lau, sortzi X. Ikusten dut, betetzen dela hasierako erdiko espresioa, bai. Orduan ja, badakit adierazi dezakedala mandidaten adierazpen hau, A ken B berbi moduan, bai. Kasu honetan, A dela X, ken B dela lau, berbi moduan. Bai, badukat hasierako adierazpena, batuketa bazena, biderketa moduan adierazita. Eta bigarren honetan, bi elementu, kasu honetan kentzen, bai, badakit dela formulen artean, horre goian eskuman ikusten ditugun formula hiru hauen artean, hirugarrena. Beraz, lehenengo hau izango da A berbi, eta bigarren gai hau izango da B berbi. Beraz, hau, baldin badakit A berbi dela hirurogeita lau X berbi, dakit ere A izango dela horren erroa, beraz, erro hirurogeita lau da sortzi, eta X berbiren erroa da X, sortzi X izango da A. Eta B berbi, baldin bada bederatzi, badakit ere, B izango dela bederatziren erroa, hau da, hiru. Beraz, ja, adierazi dezaket, hirugarren formula erabiliz, A gehi B bider A ken B bezala, beraz, adierazi dezaket A dela sortzi X, gehi B dela hiru, bider A ken hiru bezala, bai? Daukat hasierako batuketa, bueno, kenketa kasu horretan, bi faktoren biderketa bezala adierazita, bai? Bale. Maitzeko, polinomioak faktorizatzen ditugunean, kombinatuko ditugu aurreko bideoan ikusi genuena faktore komuna ateratzearena eta biderkadura nabarmenak, bai? Horrek kombinatuko ditugu. Orduan, batzutan kombinatuko ditugu. Orduan, beti egingo dugu lehenengo faktore komuna atera badezakagu lehenengo begiratu hori, eta atera faktore komuna, eta gero, geratzen zaigun adierazpenetan
biderkadura nabarmenen bat aplikatu badezakegu, aplikatu. Orduan, lehenengo adierazpen horretan, A adierazpenean, konturatzen naiz, 3, 12 eta 12, hiru batu gai horietan, zenbakizko zati bat badukatela ama komunean, eta letrazko zati bat ere bai, guztietan X agertzen bai da. Orduan, zenbakizko zatian, MKT badakit 3 eta 12rena 3 dela, eta letrazko zatietan guztietan X agertzen dela. Orduan, faktore komun moduan, 3X atera dezaket. Eta horrein ikusiko dut, geratzen zaidan, batu gai bakoitzen. Orduan, lehenengo batu gaian, 3X berriro atera badut 3X, geratuko litzaidake X berbi, bigarren batu gaian, 12X berbi daukat, eta 3X ateratzen badut, geratzen zaizkit, zatiketa eginda bai, 12X berbi, zati 3X, 4X, eta hirugarren batu gaian, 12X neukan, da 3X atera badut, geratuko zait 4. Ez orain, fijatzen bagara, bigarren 3X faktore komun atera ostean, bigarren zatian, alegia hemen, aplikatu dezakegu biderkadura nabarmenaren lehenengo formula. Beraz, 3X faktore komun hori berdin geratuko litzateake, eta ni badakit, A berbi, baldin bada X berbi, kasu honetan, hau baldin bada X berbi, eta azkenengo gaia B berbi baldin bada 4, A izango litzatekela X, eta B izango litzatekela B. Beraz, X gehi B, berbi moduan jarri dezaket. Frogatuko dut bada X baldin bada A, eta B, esan dudan bezala baldin bada B, erdikoa ere ematen didala, B bider X bider B, 4X. Eta bai, ematen didanez, jarri dezaket ja, adierazpen hau, hola, biderketa moduan, bai? Vale. Eta azkenengo honetan, begiratutan ikusten dudana da, bai, faktore komun moduan zenbakizko bi atera dezaket, besterik ez, eta orduan geratuko litzateke barruan, X berbi ken bederatzi, eta orain, bigarren zati honetan ere, konturatzen naiz, hori ere, biderkadura nabarmen bat dela, alegia hirugarren formula, bai, daukat zerbait berbi, ken zerbait berbi. Orduan, ekiko dut bi, eta orduan A berbi, baldin bada X berbi, badakit A dela X, eta B dela B berbi, baldin bada deratzi, B da 3. Orduan jarri dezaket X gehi 3, bider X ken 3 moduan. Eta badaukat batuketa zena, biderketa batean bihurtuta. Bueno, bauze da guztia eta lasai ze ariketa desente ingo dugu gauzatxo hauek praktikatzeko.